Mejororen taldea, etxeko taldea Sanse, Javi Rosek sartu du orain arteko partida gol bakarra, 41. minutuan, eta oraintxe bertan ari dira zelairatzen etxeko jokalariak, txururdinak Alavesera irtetzen ari da, beraz, hemendik gutxira izango dugu bigarren zatiaren hasiera, eta hor lehen zatiko zenbakiak. Lau jaurtik eta egin ditu Sansek, 3 atera joan dira, 4 Alavesek bakarra atera, 7 falta Realak, eta Juanan lehen esaten zuen bezala falta bakarra egin du lehenengo zatian Tomeren taldeak. 29. minutuan. Pentsa, txartelik ez dugu ikusi, kornerrak bi Sansek, beste bi Alavesek, bi aldiz jokoz kanpo etxekoak, bat Alaves, eta lehenengo zati guztian esan duguna kontrolpean zuela partida Mejorren taldeak, baloiaren jabetza ikusi dugu, askotan esan dugu Juanan, sakontasunik gabe, baina 190 asko da hori, Asko irutu zait, Eta batez ere Alaves izan da aurrean, baloia mugitzea eta izatea gustatzen zaion taldea. Hori da bizka bat, Egia zen, data hor dago eta horrela da. Arraroa da bizka bat, Alaves ikusita, gainera Alaves da talde bat, baloia gustatzen zaion eta hori, diferentzi hori gotea, baina egia zen, lehenengo zatia, hola basata, Alavesen partio kaskarra egin, lehenengo zatik oso kaskarra egin. Ez dago aldaketarik momentuz, ez dut uste, Joseba? Alaxe da bai, arratsalde ondo izuela berriro ere, ez da aldaketarik, lehen zatiko 22 protagonistak berdegunean daude berriro ere, eta esan dezagun lehen zatiarekin alderatuta aldaketa temperaturan dagoela. Apur bat jetxi da, freskotasuna nabarmen, zeru iluntzen, ikusiko dugu. Hemendik 45 minutuak bitarte, zenolako errespetu ematen duen goialde horrek. Eta aipatzen hasita Arestian eta lehen zatien ere aipatu dugu gaurko honetan Realak utzune batzuk badauzkala, Kadamuro atzekaldean, Ilarramendi erdikaldean, Ozkoidi ere falta da, hoietako batzuk armaietan daude partiduaz gozatzen eta bi gonbidatu berezi ere ikusi ditugu irudi mitxi moduan. Orain 15 bat egun, hasi aldetik, Japoniatik hain zuzen ere, etorri ziren bi jokalari nolabait ikustera, zubietako funtzionamendua zertan zatzen, eta esan dezagun, beraiek ere, Kadamuro eta bestelako jokalari batzuekin partiduaz gozatzen ari direla. Hala da, Kadamuro min hartu zuen joan zen astean, 2 golak sartu zituen gainera, atzelaria da, zentrala, 2 golak sartu eta min hartu zuen, egun berean. Dana batea. Bai, eta esan behar, Tomek dagoeneko 3 jokalari berotzen jarri dituela, beharko du zerbait aldatu beharko du, tartean Jito, aurrelaria, aulkian geratu da, orain dela gutxi arazo fisiko bat izan zuen, joan astean minutu batzu jokatu zituen eta pixkanaka sartzen joa da Jito. Eta Sanseko bat ikusten dugu berotzen. Julen Colinas, zango. Alavesen aldeko falta bitartean, zer aldatzen duen talde gasteiztarrak. Tome etzen gustora izango, aldagelan atxeden aldian, esango zituen, esan beharrekoak, ea nola erantzuten duten orain jokalariek zelaian. Morcillo. Jonathan Anizai amore hasi da, beroketa lanak egiten. Hori ezagute arrasagoa. Bai, Jonathan. Toño Ramirezek atera du baloia. Arkaitz Perezek. Horbogoz hori, Alainen erdirak eta bigarren zutoinera. Kontrolatzen saiatu da. Behartuta iritsi da Pardo erramate egiteko. Hala ere bazuen aukera erdirak eta ona, itxia Monteroren eskuetara. Luze eta azkar atera du atezainak, Jeniren bila honek buruz ikutu du Casares. Ez dugu ikusi lehenengo zatian erdira egindu Casaresek, Jenire mandio berriro, pasea barrutik. Ez dago jokoz kanpo, erasoan jarraituko du Oscar Martínez area barruan, erdiraketa, buruka da, eta Alavesen gola, bigarren zati honen hasiera, jokaldi luzea, lehenengo zatian ia egin ez dutena egin dute gasteiztarrek, baloia gora eraman, eta erdiraketa buruz, barrura bota du. Ezer gutxi eginda lortu du berdintzea Alavesek. Bai, Espartza. Bai. Iruditzen zaite
erdirak eta baino hobea errematea bera izan dela, oso ona da errematea, gestoa eta dena, Kurbutzakin nola egiten duen. Eta ustegabean arrepatu duzudanak, ez? Pixka lehenago Realak egin du jokaldia eta batesainak hartu du baloia. Eta kontraso horretan, inok uste gabe iritsi da baloia leku honetara, hor zelai erdian jokatzen hasi dira eta barroa mokatu da, ez? Batzen nire uste gaben arrepatu bai jokaldia jarraitzen, baina ez uste hain arriskutsa izango zenek, baina erremateak egin du benetan jokaldia. Ba, indarrik gabe zen erdireta, hor mugimendua eman bertzaio lepoari, buruari. Eta ondo egin du Espartzak, bana! Azkar berdintzea lortu du Alavesek, liderrak. Baloia berriz ere Gasteiztarren oinetan, Casares. Esnatu dira zaleak. Oskar Martínez, eskuinegalean, Sansek berreskuratu du baloia. Orain Tomek aldaketak ere pentsatu egin beharko ditu. Albotik aterako du Mejo Kodroren taldeak. Alavese berea jarraitzen du, ez? Txitikamo betik gola egin du. Palkoko irudiak. Eta hor, lehen Josebak aipatutako ordezko jokalariak, japoniar batzuk ere ikusi ditugu, Aperri bai, bera ere bai. Gasteiztarrak berriro baloiarekin. Moiak atzean, Morzillo ikusi du, honen pasea beste aldera. Kastañedak moztu. Beitiak berriz ere Kastañedari, honek Orbegozorekin jokatu nahi zuen, Ander Alainak moztu du. Geni, Kastañeda. Atzera egin beharko du, falta. Zaleak ez daude ados epaiarekin, baloia ikutu duela, iruditu zaigu guri ere. Bai, Marraseina berari ere bai, Marraseina bertan zegoelako, normaloia ikutzen du. Bai. Errasti, baloia eskubira eraman du. Lurrean zegoen etzaio gero iritsi berari. Ibon Gutierrez. Aldatuko da partidua, aldatu dala ematen du. Bai. Golak konfiantza gehiago eman dio Alavesi eta bain baloia gehiago mobitzen, gehiago ikutzen. Hobeto presionatzen baita ere. Alaina. Eskuinean Iban Malon. Atzelariak erdiratu. Geni sartu da erremate egitera. Ateko sakea adierazi du Marrazainak. Eko lan badauke Marrazainak. Ega lortako. Kritiko ugari dauzka atzekaldean. Bai. Horba, Malonen erdiraketa. Euskal Ozainek ikutu duen. Bai. Toño Ramirezek atera du. Oskar Martínez. Castañaga. Orbegozo. Ondo kendu diote baloia Oskar Martínez. Atzera. Alaina. Min hartuta lurrean geratu da Morzillo beste zentrala. Luze jokatu du Alainak. Toño Ramirezek urrundu. Eta kanpora bota du Alainek. Eta zer duen Morzillok. Golperen bat edo hor nigusten dut Orbegozo egin belaunak igual. Baloia moztu duenean. Bai, hor. Bi ezker belaunak. Hortxe jaso du kolpetxoa. Espero dezagun kolpea besterik ez izatea. Alavesek berriz ere erregalari Sanseri eman dio baloia. Dago, bertan. Ez... Hori da, kiroltasuna hori da. Ez korner ingurura bota eta gero presionatu. Geni! Barrutik eman nahi zion Casaresi, ez zaio iritsi Inigo Martínez. Zentralak moztu du. Castañeda. Honen erdiraketa, ez da inor iritsiko. Moiak urrundu, Oskar Martínez ez da iritsi. Partida beste bizitasun badauka, Castañaga. Alavesi golak konfiantza pixkat eman dia, gehiago presionatzen du. Sanseke ikusi du gauzak ondoin beharko dituela eta bizitasun gehiago partiduan. Toño Ramirezek Inigo Martínezkin jokatu du ondera bandute orain txuri urdinek. Pardo.
erdira egin du